Beno. Esan izun arazo larria espada ez etortzeko. Zuk eskatutako informazioan ekarren. Jose Jarriturena. Egon. Aizu, begira, laster edituko dizute, bai, arazotxo bat sortu zait, bulegoan, laster arte, bai. Bueno, zer da ba, Jose Jarrituren hori? Ba, bota egin dute sendagileen elkargotik. Zer, bota? Bai, bai. Zergatik? Badirudi epaiketa batean, zera, froga faltsuak erabili zituela. Gizon horrekin egon beharra daukagu berehala. Hartu zuk zeuk horren ardura. Aurkitu zazu gizon hori lehen bailen. Oaintxe bertan. Tia, entzun mesedez, zatoztea apur batean. Bueno, honezkero ezagutzen dituzue zuen zereginak. Beraz, zuen bete beharrak ondo betetzen saiatu. Kanpora joan beharra dut. Pare bat egun barru itzuliko naiz. Eta zer larri gertatuko balitz? Bueno, badakizue zeintzuk diren, aginte mailak, ezta? Horren arabera jokatu. Dena den, telefonoa aldean eroango dut. Ezer gertatuko balitz, deitu lasai. Apustu egingo nuke bigora doala. Seguro. Eta urrutira joateko asmoa duzu, jauna? Ez. Nik bai babua. Zer dela eta egin beharrote nion nik bak aldera hori? Etzaite zorrela ipini egizona. Ez dakizun bingaina lotzen, baina ez da hilarria. Ha, ez? Nik ze asola zailpa nora joatekoa den. Ba, jakin mina duzulako galetuko zenion, ez da? Lehen ere esan dizut, guri bost nagusiak zer egiten duen edo zer ez duen egiten. Ba niri asola zait, eta zeuri bebai. Ez, ez, ez dago eskubidarik! Eguerdion, emakumea. Lasaitu zaitez, eh? Lasaitzeko esaten didazue, herri honetan ez dago bizitzarik! Bueno, ba, beste herri batera joan beharko duzu bizitzera. Zer nahi duzu esatea? Eskale zikin zarpail bat dabil herrian! Eta? Ze egin dizu ba eskale horrek? Ba, ba, uste dut zorriak pasatu dizkidala. Eldu ikutu edo antzeko zerbait egin dizu? Nire kiosko ondoan zegoen. Eta zorriak kutsatu dizkit. Zerbait egin beharko duzu ez da? Itxaron apur bat. Tori? Fil? Bit? Zer da hau? Ba, zorrien kontrako produkturik onena. Ah, bai, eh? Ha, ez zara horren lasai geratuko purtzil hori zure nagusiarekin hitz egiten dudanean. Horren gopitea. Ha, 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 ha